kontsulta epea bukatu da, negoziaketetan guk langileen aldetik saiatu bideragarritasun plan bat lantzen, enpresakin batera. Hemen azkenen industria txikitzen edielako, industria sare guztie txikitzen edie Tolosaldean, erreforma laborala atera zenetik, eta gure helburu nagusia beti da enplegua mantentzea. Negoziaketa epe honetan hortan saiatu gagu, eta enpresak bere aldetik itxiera eta itxiera eta itxiera. Ez du beste hitzik erabili, eta horregatik gu pentsatzen dugu bai alde batetik lan asko dagoela hortik lantzeko, eta beste alde batetik enpresak ere eskaini duen kalte ordaina edo indemnizazioa guzti onartezina dela, azkenen beste multinazional erraldoi baten aurren gaudelako, eta langileek bi pezetakin kalera bialtzea etzaigulako onargarria iruditzen. Horregatik, enpresa berak borondaterik erakusten ez duen einean, oso zaila da hortan bide horretan aurrera egitea, ez? Hor saiatzen ginen, guk azaltzen, gu negoziatzeko pres gaudela, baino gure iritziz itxieraz hitz egin aurretik, beste edozein bide uztartu behar dela, eta bide horiek fruiturik ematen ez duela ikusten baldin bada, orduan itzingo genuela itxieraz. Preste hongo litzatekela langile batzu bere kabuz enpresa bat sortuko balute, haiekin hitz egiteko akordio merkantilen bat edo sinatzeko. Baina aurra argi dago gu, inongo ziurtasunik gabe, eta inongo bermerik gabe, eta inongo zehaztasunik gabe, ezin garela horrelako proposamen batera, baiezko ezin digula eman. Izan ere, guk itxiera onartuko bagenu, hortik aurrera ez daukalako inongo loturarik, ez gurekin, ez langileekin, ez inorekin. Aldundiaren aldetik, Tolosalde garatzaren aldetik, bideragarritasun plan bat martxan jartzeko aukera edo badago zertan da aukera hori? Bai, eta horrek borondate erakustaldi horrek ere guri asko pozten digu, izan ere askotan langileok bakarrik gaudelako, sindikatuekin batera eta langile erakundeekin batera, azkenen ez dugu beste inork ikusten guri laguntzeko. Eta hor idea egie, eta hala esan behar da, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Tolosaldea garatzen erakundeak ere, beraien laguntza eskaini digutela, bideragarritasun planen bat aztertzeko. Egia da, eta dena esan behar da argita garbi, enpresa borondaterik ez dauken heinean, horrek zaildu egiten dula, bideragarritasun plan bat aztertzea, baina beti izan leike aukeraren bat, eta hori aztertzea hutsak guk positiboki baloratzen dugu. Antalis enpresan, aintzinatasuna bataz bestekoa 23 urtekoa dela, horrek esan nahi do, langile asko daudela, aintzinatasuna ikaragarri dauketena, 14 urteetatik lanen hasi zienak, 54 urte izan da ere, 40 urteko aintzinatasuna daukatenak, eta horregatik, kalte ordain hori, hasiera baten, ematen baldin badu ere, indemnizazio handi bat dela, ez da hola. Dago jende asko 40 urte ondu dela hor, bere osasuna ere hor utzi duela, eta gehienez ere 2 urteko soldata eskaintzen diotena. Gazte asko, gauzak nola dauden ikusita, badakitenak etorkizuna oso latza daukatela. Horregatik, nik uste dut langileek kontziente diela eskaintza hori miserablekeri bat dela enpresaren partetik, dauzketelako posibilitate asko dauzkate hori asko betzeko, borondate auki ezkero, eta beste alde batetik, bigarren zati hori litzateke langileek borrokarako autua egin dutela, eta horrek esan nahi du, hemendik aurrera bide asko irekitzen dela. Ze bide? Badaude bide asko mobilizazio aldetik, tresna juridikoak, gaia gizarteratzea, eta ez bakarrik Tolosaldean, baizik eta hemendik ere zabaldu nahi genuke beste hainbat lekutara,